Kaixo, ongi etorriak azalera Aiaraldea komunikabideak ekoizten duen magazin honen edizio berrira. Gaur, betiko lez, zentratuko gara gehien bat eskualdeko gaurkotasunean, eta horretarako, hiru gonbidatu ditugu. Alde batetik Gizone Zaratzaga, badakizu astero saiatzen garela udal ordezkariak deitzen ona, euren herrien inguruan hitz egiteko, eta kasu honetan Gizone Zaratzagak hitz egingo digu Amurrioko udalaren berrien inguruan, eta gero izango ditugu irrintzi taldeko kideak, ze aste honetan daukate hitzordu oso berezia. Gaua Paul Urquijoren filmaren estreinaldia, parte hartu dute filme horretan, eta horri buruz, Sitgeseko jaialdiari buruz izango dugu izpide eurekin, eta, ez gara gehiegi luzatuko aurkezpen honetan, egingo dugu tartetxo txiki bat, eta berehala sartuko gara Gizone Zaratzagarekin daukagun elkarrizketara. Eta, esan bezala, zor duguna, hemen daukagu Gizone Zaratzaga, zer moduz? Kaixo, ondo, Ondo? bai. Bueno, lasai, ezta? Bueno, gutxi gora bera. Saiatuko gara lasai. Kamarak eta bakizu, Bai. Badakate bere gauza, baina ondo. Bueno, egon lasai, ze hemen saiatuko gara ahalik eta hoberen egiten dara. Hori bai, azteko beti sartzen gara galdera zailarekin. Zera, azken hilabeteetan, udaleko langile batzordeak salatu du, negoziazio mahaia aktibatu nahi duela, eta udalak ez diola nolabaiteko baiezkoa ematen. Zein da, hori da apur bat langile batzordeak zabaldu duena, zein da udalaren ikuspuntua? A ber, esan behar dut hori ez dala egia. Maia ez dugu itxi, maia beti zabalik egon da, ez dugu itxi. Azken urtean, 2025an 5 batzar izan ditugu, eta 2024an 8 batzar. Azkenengo 2 astetan, 3 batzar izan dira, sindikatu bakoitzagaz, individualki, eta gero beste batzar bat guztiokin. Orduan, ez da egia, ez da maila itxi denik, ez? Zabalik egon da. Beste gauza bat da, ez diegula ematen eskatzen duten guztia. Adibidez, soldaten egoerarekin, datu batzuk emango dizkizuet, hau azaltzeko, ez? Azkenengo 5 urtetan egin diren soldaten igoera, udalan suposatu egin dau, 1,5 milioi igoera. Diru asko da, eta diru publikoaz ari gara. Bale? Askotan igual hasten gara, ez? Dirua publikoa dala. Eta ez dakit, hobeto ulertzeko igual konparaketa bat egingo dut, adibidez, Amurrioko langileek asko, Laudioko udala baino gehiago kobratzen dute, ez? Ez dakit, adibide bat, teknikari, erdi mailako teknikari batek Amurrion 52.000 euro kobratzen ditu, eta Laudion 54.000. Municipalek adibidez, Laudion 52.000 kobratzen dute, eta Amurrion 55.000. Orduan, ez da nahi dut esan, ez? Azkenean gu garrantzia ematen diogu horri, eta baina, bai argi utzi, maila ez dala itzita egon. Eta gero, langile batzordeak salatu den beste kontu bat da, Arartekoak egindako gomendio batzuk ez dituela bete, edo ez duela borondaterik betetzeko udalak, zehazki adibidez, lanpoltzaren reglamenduari dagokionez. Nola ikusten du auzi hori udalak? Bai, aberregia da, Arartekotik eskutitza jaso genuela, gomendio batzuekin, eta errespetatzen dugu, hori bai, baina ez gatoz bat gomendioekin. Egia da, Amurrioko udalan teknikarien boltza bat dagoela, boltza hori ez dakit ondo dakizuen, baina esan oposaketa formal bat izan, ez? Merituen arabera egin zan, eta boltza horretatik ataraldituzu, kirol saierako teknikaria, euskara teknikaria, edo danadalakoa, ez? Orduan, euskara teknikariaren kasuan, aldaketa bat egon zan, ez? Lehen euskarako teknikaria
euskara saila aparte, eramaten zuen hezkuntza, eramaten zuen osasuna, eta erabaki genuen 100% euskara sailan egotea. Orduan, aldaketa horrekin, bermatu nahi genuen etorriko zan pertsona benetan euskara menperatzeaz gain, logiko, euskara teknikaria benetan izatea. Orduan, boltza horretatik ez genuen atara, eta ibapeko boltza batetik atara genuen. Bermatzeko hori, ez? Euskara benetan menperatzen zuela. Eta gero, udaletik kanpo, badago, ez bakarrik Amurrion, baizik eta eskualde osoan, eta nik uste Euskal Herri osoan, Mm. badago nolabaiteko ardura etxe bizitzaren gaiarekin, eta zuek berriki sinatu duzue hitzarmen bat ategin elkartearekin, gizarteratzea eta etxe bizitzareko sarbidea sustatzen duen elkarte horrekin. Zein da hitzarmen horren helburua? Hori, bueno, esan dozun moduen, ez, azkenean ez da Amurrioko arazo bat, baizik eta Euskal Herri mailan eta esango nuke maila handiagoan ere. Bai, hori hitzarmen hori sinatu dugu eta ateginek bueno, bere helburu nagusia, ba hori, ez? Ez behar asko dituzten familiei laguntzen die etxebizitza lortzen. Eta horrez aparte, zer egiten dabe, ba, komunitatean eta elkarbizitza hobetzeko ba laguntza eman eta Mhm, orain dela gutxi 52 etxebizitza eman ditugu. Oin aurrerantzean beste 60 emango dira. Eta bai, bueno, jakin dezazuen ere, Amurreko udalak Eusko Jaurlaritzari lurraia eskaini dio doain, ba, bueno, etxe bizitza gehiago egiteko. mhm. Orduan, ateginetik badaukazue beste proiektu batzuek, beste proiektu batzuk martxan, ez? Hori da, Osea, etxe zenakoa. bizitza horietan eta elkar bizitza laguntzen eta familiei bizitza, osea, etxe bizitza horiek lortzen. Mhm. Bai. Eta gero, etxe bizitzen hautsi gabe, baina beste mm, esparru oso ezberdin batean, eh, aurreko udal osoko bilkuran onartu zenuten ondasun egiezin zerga berria, gainera oposizioarekin adostuta, zertan datza edo zer nabarmenduko zenukete akordio edo OHZ eta berri horren inguruan. Bai, erabaki genuena izan zen bonifikazio horiek handitzea. Hau da, errenta gutxien daukaten pertsonek zerga gutxiago ordaintzen dute. Mhm, Gure zerga politika progresista da, orduan horretan datza. Errenta gehien daukatenek gehiago ordaintzen dute eta gutxien daukatenek gutxiago ordaintzen mhm. dute. Eta gero, Amurrion badituzue, bueno, badaude proiektu batzuk, nolabait, izarrak direnak, ez? Hoietako bat da Azoka Zaharra, uztailean egin zenuten, bueno, halako aurkezpen bat, ez? Jakiteko ze erabilera komunitario eman al zaizkion eraikin horri, ze nolako plan daukazue Azoka Zaharrarekin? Ez dakit, badakizuen noiz irekiko duzuen, nola irekiko duzuen, edo oraindik mamitzen ari zarete proiektua. No, gutxi gora bera badaukagu bai hori, eraikuntzaia bukatuta dago, eta legegintzaldia bukatu baino lehen gustatuko litzaiguke behintzat solairu bat zabaltzea, ez? Mhm, Bi solairutan dago banatuta, beko solairua eta goiko solairua, biak daukate 500 metro karratuko azalera biak, eta asmoa da beko solairuan ipintzea auditorium bat, 100 pertsona baino gehiagoko auditoriuma, turismo bulegoa, eta zein zen hirugarrena, eta erakusketa gela. mhm, Horrela ere zer lortuko dugu liburutegian beko solairuan dagoen hori ara eramango dugu eta horrela beko solairua liburutegian erabili ahal izango dugu liburutegirako. mhm. Orduan dana izango da liburutegia, ba, beko solairu horretan, ba, igual zarata gehien egiten diren ekintzetan, ez? Ba, liburuak eraman, liburuak hartu, ez dakiz zer, baina bigarren da hirugarren solairuak ja liburutegia bai helduentzat eta bai umeentzat, ba, giro lasaiago batean egoteko. Eta gero goiko merkatu sarrean goiko solairua hori izango da espazio diafano bat, ez? Espazio libre bat.
Egia esan, aspalditik Amurrioko auzokideak eskatzen daben zerbaita, ez? Ba, adibidez, euria egiten duen egunetan, ba, familiak ba, hara joteko umeekin. Gero ere gure asmoa igual da, ba, han, bazkari popularrak egitea. Edo nagusien zera dantzak orain egiten direla plazan, ba, ara eramatea. Mhm. Eta, bueno, ia lortzen dugun, behintzat legealdia bukatu baino lehen zabaltzea. Ederto eta beste proiektu berritzaile bat izan duzu esku artean, pasaren astean zera, aurkeztu zenuten publikoki, Rex Catering proiektua, gainera landu duzu ez, mendiko eskolako hezkuntza komunitatearekin. Azalduko diguzu zertan datzan, nola babestu du udalak ekimen hau, eta ez dakit agian balorezio aste bete daramagu ez, Mhm. proiektua martxan, balorezio txiki bat ere egin ahal baduzu orain arteko eskarmentuarekin. Bai, beitu, proiektua berez, mendiko eskolako hanpak eta zuzendaritzak ekarri ziguten udaletxera, ez? Jo, ba, proiektu ederra iruditu zitzaigun, eta orduan udalak egiten dabena da, ekonomikoki eh, Bai, babestu edo finantzatu. babestu proiektua, eta gero mendiko eskolan bertan gestionatzen da edana. Nola egiten da, ba, sukaldeko pertsonak eta gestionatzen dute. Hau da, hori bai, ez dira hondakinak. Mhm. Dira, zerbitzatzen ez diren janariak, taperretan sartzen dira, taper horietan halako etiketa bat dator, ba, gu normalean erosten ditugun produktuetan bezala, ez? Irauntze data, alergenoen informazioagaz, eta gero halako motxila batzuetan, ez? Hori. Isotermikoa. Motxila Bai, isotermikoa, karo, hori nola esaten da, hotz kate hori ez bai. mosteko, sartzen dira eta makina batzuk jarri dira, makinetan sartu eta ordun gero edonor jun alda makinara, hartu taperra eta eraman. Eta erabat doakoa da zerbitzua. Doakoa, bai. Eta berrez da, bueno, ez, proiektu ederra, eta gero, jo, umeen kasuan ere, logikoki, sukaldeko langileak prestatzen da bedana, baina gero umeak dira makinetara eramaten dituztenak. Orduan ere, jo, haien implikazioa ere ikusten da, ez? Mhm. Eta bai, edo nor junalda hartu eta doan da. Eta momentuz, egun gutxi daramagu, baina momentuz esan doztie gutxi gora bera iraupen date izaten dela 4 egunekoa, eta arratzalde horretan bertan agortzen direla. Mhm. Ia horrela jarraitzen den. Ondo. Bai, Eta gero, nolabaiteko sinergia sortzen saiatu zarete ez, proiektu horren, eta oraindik irekitzear dagoen arreta zentroaren artean. Azalduko diguzu apur bat apustu estrategiko hori nolakoa den? bai. Eguneko zentroa ja eraikina bukatuta dago, eta oin eraikin horretan, ez? Ba, sukaldea, altzariak eta dana apaintzeko lizitazioagaz gabiz orain. Eta asmoa da hori, ez? Han bertan, bueno, gero eguneko zentroa, bilafen dago orain, eramango da ara, eta sukaldea eta erabiliko denez, asmoa da berdina egitea, Mhm. Rex Catering, azkenean berdina, ez? Han zerbitzatzen ez diren baskariak eta janariak, makinetara eramatea. Mhm. Orduan, ja, nolabait, pentsamendu estrategikoa egon da Bai, Rex atzean, ez? aprobetxatu behar dugu, ezta? Bai. Eta, bueno, amaitzeko, atilloka daukagu azaroaren 25-ko egitaragua, ze ekimen prestatu dituzue eta zeintzuk agian azpimarratuko zenituzke zuk, zehatza. Bai. Bueno, egun estrategikoa, ez? Indarkeriaren inguruan sentsibilizazioa egiten beti saiatzen gara, eta urtero, ba, erabakitzen dugu, bueno, emakunden erabakitzen da gehien bat, ba, gai bati buruz, gai batean zentratzea, ez? Orduan aurten izan da gaia gizarte osoak daukagula erantzunkizuna indarkeriaren aurrean, ez? Mhm, Ez dala beste leku batera begiratu behar, eta guztiok daukagula parte hor, ez? Bai indarkeria ez gertatzeko, edo gertatzekotan, jo, biktimei, ba em, harrera hori mhm. eta emateko. Eta ekintzak, bai, jo, hainbat ekintza ditugu, hori bai begiratuko dut danak buruz ez Bai, bai, dakite. bai. Jo, eske gainera aurten nik uste oso ondo, pitin bat denetarik dagoelako, ez? Adibidez daukagu Afrikaldia,
emakume musulmanak euren ohituretara eta hurbiltzeko eta ezagutzeko pitin bat gehiago. Gero nik dantza ikuskizuna ere egongo da, maskulinitatearen inguruan. Gero Red Nudes antzerkia, rede sozialetan eta bizi dugun guztia. Eta hori antzerkia adibidez, goizean izango da nerabentzat, zentroetatik hurbilduko dira antzerkira, antzokira antzerkia ikustera, eta arratzaldean libre izango da, nagusientzat edo nahi duenarentzat antzerkia ikusteko. Olatz Salvadorren kontzertua ere badugu, eta aurrerakakoek ere egin dute halako sentimenduen inguruan eta nola gestionatu emozioak tailer bat. Eta guzti hau bai berdintasun batzordean eta emakumeen sarearekin guztion artean adostuta eta dana. Eta 25ean bertan, ja urteak daramatzagu horrela, mugimendu feministak manifestazioa egingo da, eta udaletxetik gehitzen gara manifestazioera. 25ean, 7:00. Ederto, bueno, gaurkoz, galdetu behar genizun guztia Listo. erantzun da, mil esker, izone, gurekin Zuei egoteagatik. gonbidatzeagatik. Eta, ziurrenik, laster arte, ez badizute beste ordezko bat hartzen, Saiatuko naz, beste ordezkoren bat hartzen. hemen izango zaitugu, ziurrenik, pues, hilabete baten bueltan, edo pare baten buelta. Orduan, mil esker, eta laster Zuei, arte. ondo izan. Eta orain, lehen aipatu bezala, etenalditxo txiki bat egingo dugu, segundo batzuk, eta gurekin izango ditugu jaiai irrintzi taldeko kideak. Eta etenaldi txiki eta labur honen ostean, baitugu jaiaiko, jaiai irrintzi taldeko bikide, lehenik eta baina aurkeztuko dizkiguzu zuen buruak. Hasi zu. A ver, Raquel, bota zu. Zuk hasi, ez. Bueno, ni Yolanda Ribote naiz, eta, bueno, hasi ginenetik, jaiai irrintzi taldekoa, eta ez dakit, orain dela, bueno, gutxi, Luiandora etorri nintzen bizitzera, eta bueno, gustora Aiaraldean egoteagatik, noski. Eta, Raquel, ze kontatuko diguzu. Zezu ja irrintzian badaukazu eskarmentua, ez? Bai, ni Raquel Etxebarria naiz Zeranurikoa, etorri nintzen nuin 30 urte aretara. Orduan nik irrintzia botaten nuen etxea nire aitagaz da magaz. Nire aita joatezan mendira, da nire amako paretazan beren etxean, da joatezenean gorbeerantza eskezi zen paskorean.
Mhm. Orduan bototeu esan irrintzia, bototeuen aitak irrintzia, eta nire amape bai, kontestazioa irrintziarekin. Orduan nik ikisi dut etxea, irrintzia. Mhm. Eta orain, gonbidatu zaituztegu, bueno, hitzordu nahiko berezia duzuelako asteburu honetan, ez? Ze parte hartu duzue Paul Urquijoren Gaua filman, Bai. eta ekarpen nahiko garrantzitsua egin duzue pelikula horretan, ezta? Bueno, bai, Bai. banda sonora egiteko, gonbidatua izan gara, eta, bueno, hori izan da, placer handia, bueno, egon ginenean estudioan grabaketa egiten eta, Paul Urquijorekin berarekin egon ginen, Maite Musego, Arantza, ez dut gogoratzen orain nabizena, eta, oso atseginak izan ziren gurekin, ez da, Raquel? Bai, oso ondo. Oso ondo, Oso ondo. arratsalde oso egon ginen hor, eta oso esperientzia polita izan da. Bai. Bai. Eta aipatu duzue, Paul Urquijorekin berarekin, eta zera, beste kideekin adostu zenituztela beste gauza batzuk, ze irrintziak egiteaz gain, bestelako soinuak ere sortu dituzu, ezta? Bai. Bai, haiek proposatu ziguten, ez, zer nahi zuten, eta, guk baietza eman genionez, hor egon ginen, eta oso gustora, ez? Eta esperientzia oso aberatsa guretzat, oso ondo dena, eta, harrituta geratu gara, nola agertu den gure soinuak hor, Irrintziak eta bai, pelikulan, ez? Oso ondo. Mhm. Harro sentitzen gara. Bai, bai. Eta partatu zenuten Sitgeseko estreinaldian, Mhm. ze impresiorekin geratu zinen zu, Raquel? Pelikulean, Bai, ze iruditu zitzaizu? oso ondo hasi zen, oso polita. Ez da, esan dut, ez da bilurraek, ez da oso entretenimentu, ez da pelikula oso polita eta oso edarra. Mhm. Bai, bai. Eta geroan, Sitgesen izan zenuten esku hartze berezia, ez? Bai, egin zenuten zerbait berezia, filma amaitu zenean, hortik zeundeten, ez? Sakabanatuta, berreiatuta publikoaren artean, eta zerbait egin zenuten, ez da? Bai, noski. Hori hasi zen, jendeak hasi zenean txaloka, guk Horta egin irrintzia. Ba, Irrintzi, dakiguna bota genuen, ez? Irrintzia. Hor. Eta nolako harrera izan zuen egitasmoak, ez dakit jendea harrituta geratu zen, edo... Bai, ez? Oso pozik eta oso jota. Hunkigarria izan zen, nik uste, bai. Guretzako eta haientzako baita, bai. Dena den, ez da lehen aldia filme batean parte hartzen duzuela, ez da? Ez da lehengualdia, ez? Bai, egin genuen Tim Harrisekin, Bulls in the Wateren, hori, banda sonora edo soinuak ere, eta bai, beste esperientzia, bai, oso ondo. Eta gero, jaiaiai taldeari dagokionez, jaiaiai sortu baino lehen, edo, bueno, izendatu baino lehen, taldeak egin du ibilbide bat, ez? Egon zarete Atzerrian, Belgikan, beste proiektu batzuekin elkarlanean, zelan izan da ibilbide hori? Zelakoa izan da? Gure hasiera izan zen Juju Group taldekoekin, haiek etorri ziren, eta oso esperientzia aberatsa, ze, nik gutxienez ez nekien zertarako torren, hori ez, ze, nerearekin, nerea da zuzendaria, ez, eta proposatu genituena etortzeko eta, egiteko, ez? Eta hasieran,
nik ez nekon ziur zer egitera, ez, etorri nintzela, eta harrituta geratu nintzen, zenbat gauza egin daiteken ahotsarekin, ez? Eta Juju Grupek proposaketa oso, ez dakit, desberdina, ez? Eta guk egin duguna izan da, bueno, errintzea hor sartu, ez? Eta, bueno, ez dakit, gure nortasuna hor sartzea baita, ez? Raquel, eta nolakoa izan da esperientzia hor Belgikan? Ez dakite ohituta zauden atzerrira joatea edo... Oso polita, oso ederra. Ez que han ogintza zen errintzilarik, igual, haurek juju, esaten duri, haurek juju, baten duri juju diferente gure errintzia. Oso polito eta oso ederra, oso ondo. Ondo. Eta gainera, bueno, esan behar da, berez taldea momentuz itxia dela, ez? Bueno, ja badaukazue dinamika bat, ez? Elkar ezagutzen duzue, eta, bueno, badakizue entxeguak dituzue, eta bar, baina tailerrak eta bara egiten dituzu, eta azkenengoa oso okerz banabil hartziniagakoa izan zen nahiko arrakastatxua, ez da? Bai, ala izan da, bai. Bai, ondo. Bai, bueno, jendea posik geratu zela, eta guk personalki ez genuen parte hartu, baina hori, ez, heldu zaigun mezua edo izan da oso positiboa. Bai. Eta badaukazu beste proiekturen bat, hemen pertainera edo epe luzera talde moduan, ez zarete inoiz geldirik egoten, orduan suposatzen dut zerbait izango zuela hor gordeta. Bueno, momentuz, bueno, urtea ja bukatzear dago, eta, bueno, momentuz ez dugu, bueno, bai, asteburu honetan badugu ekitaldia Orozkon. Eta, bueno, gure performantzea egingo dugu, eta gero proiektatuko da ekainen izenak benetan, Lizarduin dokumentala da Erraiak, eta, bueno, gomendatzen dut joteko oso dokumental ederra, eta merezi duela. Aipatu duzu, zuena irrintzia soila ez dela, irrintzi hutsa ez dela, performance bat bada, ze topatuko du Orozkora joaten den jendeak, ze ikusiko du, ze entzungo du, ze ez da soilik irrintzia bada, baina badago zebe gehiago, ezta? Bueno, pues nik esango, bueno, jendeari esango nioke joateko eta entzuteko eta gozatzeko, ez? Ez dakit, egiten duguna da, hori, bai errintziak, baina bai soinu desberdinak eta espazioekin lotuta baita, ez? Segun eta espazioa nolakoa den, pues soinuak edo lekuak hartzen ditugu botatzeko soinu horiek, eta pues ez dakit, nik uste dut gauza bitxia dela, ez? Eta disfrutatzekoa. Raquel, eta esaten dute inoiz ez dela profeta bere etxean, zu itzuliko zara Gorbei aldera hor Orozkon, zelan zaude ikuskizun horrei dagokionez? Posi, eta ondo. Ez zaude urduri, ez? Ez, hori, ez. Osea, gogoekin zaude... Nik errentzia botaten dut, normal. Oso ondo. Bueno, ondo. Nire errintzia batzu botaten dut, luziagoa bestu batzugu, laburragoa bestu batzuk. Bakotxak bere errintzia botaten du. Eta nik
Niri neure aitena eta amana daukat irrintxe barruan sartuta. Mhm. Bai. Eta amaitzeko, esan bezala, estreinaldia daukazue zera gauarena, nola gomendatuko zeniokete jendeari joateko eta ikusteko? Nik ez dut esango ba, pelikula nolakoa den. Hmm. Spoilerrak ez egiteko, baina hori merezi duela, oso historia polita dela, ez? Bai, Eta ba, hori, besterik ez. Mhm. Joan eta ikusi. bai. Ederto, gonbidapen horrekin amaituko dugu, espero dugu jendeak kasu egitea, eta hilera egitea gaua ikusteko, eta eskerrik asko gurekin egoteagatik. Honekin, bueno, eta espero dugu gehiagotan gonbidatzea, ea filme gehiagotan agertzen zareten. Eta Eskerrik asko. zuei. Eta bueno, esan bezala, onaino gaurko azalera, gogoratu, hurrengo astean ere, ostegunean, ordu batetan hemen egongo garela, eskualdeko gaurkotasuna azalerara eramaten, eta bitartean badaukazue aiaraldea.eus webgunea, izan agenda edo eguneroko albisteak ikusteko. Besterik gabe, hurrengo astean itxarongo zaituztegu hemen, ondo izan eta ondo pasazte buruan.